Kaixo nei, unge etorriak bideo berri batera, e, gaurko bidean erakutsiko izuet, eskaipekin e, nola egin elkartzatak OBS, bale? Orduan, horretarako, e, noskile, lengo, <laughs> eskaip, kui Behin Skype daukagunean eta kontu daukagunean eta guzti hori, oza, hori guztia e, gintzat emangoet, e, OBS proiekten, eh, OBS NDI, Newtek NDI ira joan barra, vale? Ehm... Bertxio zer bat balin mokaze berritin barra zo, porque, bueno, azken no bezeren bertxioetan ez ebilen bertxio zarra. Eta, hemen eman da, honea Hemen, e, pues, deskargatzen dugu komeni zaiguna. Ni berri lehore, pues, e, Windows loita instaler eskarratu eta instalatzen dugu, e, bak, aurrera, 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 eta instalatu. Hemen, jartzen dugu oso bat. E, plugin honek, e, NDI 2.0 erantem e, behar du, e, instalatuta behar du, bale? Orduan, hau instalatzeko, uste hemen dela, bale? E, NDI.video.com tools ez da gizzer, e, eh, jarriko izuet beha bale, linka. Orduan, hemen pues, instalatzen dugu, de, Windows entzako eta Mac entzako dago, ezakit e, eh, Linux entzako dago, baina, bueno, eh, pues, hori instalatzen dugu, eta eukiko ben duke. Ben guzti instalatu gula, bai, eh, NDI eta baita OBS NDI, e, eh, junbarrea, mm -hmm unberga honea de, e, deietara, bale? Bueno, e, ezarpenetara eta ezarpenetan deietara. Eta deietan, e, aukera aurreatutara, eta hemen gaitu behar hau, bale? Permitir el uso de nedi. Hau gaitu gabe ez da aterako bestea. Bale, orduan, hau da, paso oso garrantzitsua, osea, iru paso daude, bat da, e, no, lau, e, OBS eukitzea, bat, biharna, OBS NDI e, instalatzea, irugarna, NDI instalatzea, eta gero, e, gaitzea, hau, bale? Behin bakarik egin behar dia pasoie, baina egin behar dia. Behin hori da, ja, e, izango litzeteke, e, e simaz, aurrea jutea, eta listo. Zen, Eh eh, Skype ba dago Linuxen, orduan ez dakit, ba hon ez hau eh, kaso erotan? orduan, hau instaladuta, honet orko inateke. Eh, vale, em... orduan, hemen ingo dutena izango da, eh, em... Bueno, la coca fue. Esta que panic. Eh, no la haré. O la cosa, a ver. Esta, au, a ver. Uf, esta que se hartuco de se Bueno, a bajar costo, ¿no? ah, vale por le golpeas a tu Inés vale, a dos bueno bueno eso no hay te que hola, conserva. Ahí ver, en esa bustitura de niña. baño bueno. También y gusta eso. Eh, Camarán. ¿Vale? Camarán, y gusta eso. Pisca de derecha en la... Orduan, Pisca de Artuquet. Hola. Bueno. Jardes a honor la, ¿vale? O sea, aguas que tenían... Aguas que ni guchín y cuadra porque... hau e, eh, zuek so, agian daukazu egin da, bale? Osa, ja, daukazu agian egin da neurri hartu eta eta hori ordan. Bale. Ez da super relevantea. E, eh, nire kasuan negota biase ondo, ondo jarrita, bale? Bale, hau izan gultzitzeke. Um, Horain, en... nola sartu bestea. Bueno, bestea sartzeko, kasu honetan, egin behar dena da, etxen, um, eskat, ordenatu vale. bestea sartzeko, kasu honetan, egin behar dena da, e, hemen, e, itur burutan, bale? behar da, eta e, NDI surze jartzen du nera, eman behar zailo, vale? Eta, momentuz, horrutziko etu momentu zorutziko ez, ezakit, <laughs> Vale, hemen dago. Eta orain, e, bideo dei e, nola sartu deia? Bueno, pues deia sartzeko egin bardana da, ene deiz jon Eta hemen, E, hemen dauzkagu seinal ezberdinak, bale? hemen, agartuko zizkigu, e, zuzenean dauden beste pertsunak. Bueno, zuzenean dagoen beste pertsuna hau da, oza, sea, beste pertsona hau da, orduan, hemen jarriko benuke. Vale. E, ikusten. Bale. orduan, hau, kasu konkretuanetan, hemen jarriko denik, hau, hau da nire, nik egin gauza bat, vale? baina, hori da kapengatik. Eta, jarri hemen. Eh, eta hemen, ja, agartuko liztetak teorian barruan. Zer dutzen da, daukala e, eh, jarri eta mobila eh, vertikalki, eta jarri behar du horizontalki. Jarri da kamera horizontalean. Eta, bueno, eh? Hor, Eta orduan, e, entzuten nazu? Bai, ez ondo. Ba, ba, hau izan politzatik guztia. Hemen dik aurrera, e, pues, esateko aukana. Obviamente, ez bali mogukaz ez zer ez zaiteko. Ba, ez ezer interesgarri ikaterako, eta ez ez esateko pues, asko akazue, pues, gauza asko aterako dia. E, hau da guztia. Ba, uste... Eh, nahiko simplea dala, eta pues eh kasu batuta non zaizude zaizue jakitea eh hori e, eh Skype ere erabili daitekeela elkarrezetak egiteko besebidez eta sobre todo eta da interesgarriena ez dezuela irudia kaptu, kapturatu behar baizik eta e, beste pertsonaren sinale konkretu atera dezakezuela eta hori izan hori izan gaur esplikatu nahi nizuna ea probetxo ateratzen dio zuen eta ea Eurnekin, pues, gauza guaiak eite dituzun. E, eskerik asko, Rosari parte hartzagatik, eta zoi eta horrengo bidera arte.